niretzat ikergaztea izatea da egunero ikastea, hobetzen saiatzea eta ikerketaren aldeko apustua egitea. Ez da bide erresa, hasieratik esan zidaten niri behintzat, eta horretan nabil egunero, ez? Gazte bezala eta ikertzaile bezala borrokan nabil. Egia esan harreta eman zidan euskaraz ikertzen duten pertsona gazteak biltzea. Eta pentsatu nuen aukera polita izan litekeela beste gazte batzuk ezagutzeko. Azkenean nik behintzat ez daukadalako oraindik oso sare osatua eta interesgarria egin zitzaidan beste ikertzaile batzuk ezagutzea eta nik neuk ere egiten dudana aurkeztu ahal izatea. Nik egin dut ikerketa txiki bat nire tesiaren lagin txiki bat hartuta. Euskal musika popularrean azkeneko 5 urtetako abestietan hegan egitearen inguruko sinbolismoak dituen nondik norakoei buruz. 15 abesti aztertu ditut, izenburuan hegan egitearen edo hegaztien gaineko hitzen bat duten abestiak. Eta letren analisiaren bidez ikusi dut zer nolako erabilera egiten duten sinbolo horietaz. Momentuz positiboa izaten ari da. Orain arteko saioak interesgarriak izan dira, hainbat alorretako gogoetak eta ikerketak ezagutu ahal izan ditut, eta beti dator ondo ez ikustea beste ikertzaile batzuek eta beste ezagutza arlo batzuetan zer egiten ari den.